Egunon edo are egunon ere jaun eta anderikok, anderik, anderuk, andereaka. Ez nixt. Ez nixt. Hoi! Ez nixt. Ez. Ondo da. Urtezkoa. Enkantera aterako diren lanak aurkeztuko dizkizuegu bana-banana. Titulua eta egilea aipatuza. Aipatuz? O no aipatuz? No aipatuz. Kua, no aipatuz. Kua. Ondo da. Bigarren araua. Ondoren, lanaren ezaugarri artistikoak aipatuko dizkizuegu. Aipatuko? O no aipatuko? Aipatuko. Aipatuko. Oso, eskerrik asko. Eta hogei euro, Maxim, you know, Martini, is hogei euro. What do you want to put? I want to put, I want to say, you have it. No, it's not possible. yeah, I want to. I want to put you 100 euros. What is fun? Yeah, no? Yeah. Oso aldatuak zaude. Esan dizuta, 300 euro ez da posible. Maximoa, 120 eurota, eta ez jarraitu horrelako kontuekin atoz. Gest. Lortzen dira hori. Ez da izu esperitzare etxesamura. Ez dakit. Edo ez dut oroitzen. Edo ez dakit oroitzen dudan edo ez dakidan ez dudala oroitzen. Lasai, ez dago dizut. Hauek, queer transportista. Queer transportista. Eta zer queer transportismo mota egin dute? Bajen eroen queer transportismoa. Bai, marrazkiarekin gen eroa piztuko dute. Eta enkanto honetan kuadro batekin gen eroa piztuta, bere bizitza edertuko dute. Eta bien mundua zoriontxoa guatzen zato dira. Eta bien mundua zoriontxoa bat izango direnez inguruan zerbait gutxako dute. Bai! Gora transportismoa! Gora kutsatzen den edertasuna! Gora kutsatzen den zoriontasuna! Gora enkantea! Hau, hain da enkantadorea! Eskerrik asko, adibide hauengatik. Zein gabe ezingo genukeen aurrera egin. Esan bezala, Arkaizkanoren lan hirukoitza tripartito honen enkantadoreari egingo diogu. Eta horretarako 20 eurotan jarriko dugu irteera prezioa goi beza. Norbait dago 20 euro eskintzeko presta? 20 euro, eskerrik asko, norbait dago 40 euro eskintzeko prest? Euro? Kroketa bat diskurran. Kroketa bat diskurran, hori da ditugu izenia kroketako soandiatik, hori da. Igual zutzetzeko hau da. Arauak oso argi daude, eskertzen dizugu kroketaren eskintza, baina hemen 20 euroren edakabo eskintza sendo eta arautu bat, eta behiratz horri eutxiko diogu. Bertan dugu 40 euroren eskintzen dugu, bertako nagusiak, eta hain gabe bitxuak gaitu emakumeak. 40 euro eskintzen ditu, lan irukoitzuna etorke, 120 euro, 20 daka abisua pasatzete, 20 daka ari gara egotzen. 20 euro ditugu, 90 gehiago eskintzeko prest. Lan honen dituke, lan hogei eskintzeko prest inor, ja nago, ez dute, akatik zori, lan 20 euro ematen prest, zu altxatu izala, baina ez zu altxatu. Osenak, esakuta dakasugu, ez dakigu, lan 20 euro eskintzeko prest dago inor, osenek barra egiten du, emakume honek beno eskintzula korrekzionista zirretuak egiten begiratzen dira. Edo ez, bankia dituzu, ez da txakartatzen. Laro gehiago zuzetatik atzizorri horrela, esatzen da, nire batik, edo nire
Ez dakigu, berdin dio. 80 euro eskintzeko prest, beraz. Hirurehun kroketak flyer. Ama, oso ona pelikula, ikusi. Kroketak eta ja. Egin dirua artean gastatu behar dut. Dirua dakatetak gastatu behar dut. 300 euro. Horretzen dut Donostia pasarela. Dirua gastatu behar duzula, baino, hemen daukagu 60 euroren truke eskintza bat, eta arautua da, estimulatua, eta hori utxikari ogua, duzua, akatu eskerrik asko, eta lakita zitez ere, baina 60 euroko eskintzarik eutxi egingo dio. Eta musua? 300 kroketa flyer. Eta musua. Adjudikatua musua eta 60 euroan bestela da, eskerrik asko.